125 urteko ibilbidea egin ondoren, Jeronimo jostailu denda kateak itxi ditu. Jeronimo Etxeberriak sortu zuen lehen denda Isasi kalean, eta etxeko tresna elektrikoak saltzen zituen bertan, irratiak konpontzeaz gain. 1928 urtearen inguruan, Fermin Kalbeton amaikara pasa zen, drogeria, bitxi denda eta jostailu denda bihurtuz. Alaba Matildek eta Siriako Zabala senarrak hartu zuten Jeronimoren lekukoa, eta hauen ondoren, euren alaban ere arduratu da dendaz. Oso gaztetatik aritu da denda Nerea, eta orain erretiro hartu du. Hori bai, nostalgia justuarekin lagatzen duela esan digu, lanerako zikloa amaitu dela onartuz. Aipatzekoa da, berak nabarmendu ezarren, saldugabe geratu diren jostailu asko entitate sozialei eman diela, tartean eta Kitxo Euskara Elkarteari arrateko jaietan antolatzen duen tombolarako. Beraz, mila esker Nerea eta mila esker Jeronimo hainbeste urtetan zehar umeen artean ilusioa zabaltzeagatik.